lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto hartu lili bat eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto. Sitesa da, postatuko jakintzen da pagina bat bezala erabileik ezura edo lanak iteko edo bideok eta jartzeko zure pagina personala bezala. Lehenengo eman barzaio Create New Sites eta hemen jartzena Sites name, site name inbar da aukera hau zeizen nahi duzun aukita zure saitza. Hau da, adoetela ikuski jakintzako postako den pertsona guzti. Eta berakoa only people respect da zuk aukeratzen dituzu pertsona bakarrik eta komunikatzikoa da horre eman da. Eta gero beran aukeratzen duzu ze fonga kliko Sitesak. Hala, hori duzu. Aukera duzu, zein nahi duzu? Adibidez, hasiko gara sartzen aplikazio batzu bezala eta eman barzaio beraren duna more gadgets. Programa batzuk eta dare gauzu zelentek, dare alde batetik jokuk eta beste alde batetik telebista edo eguraldie edo bestela gauzak igual idaztezu zerbait eta behar karretik aguten dago. Ikasiko dugu bideok eta argazkiak sartzen. Eta jendekin nola konpartitu Sitesa.